Urtarrilak 14 dugu gaurkoa eta sarreran aurreratu dugun moduan gaur aspaldi ikusten ez dugun kolaboratzaile bat dugu gurekin. Aitor Etxarte Berezibar, Eskola Kontseiluko lehendakaria. Arratsaldeon. Baita zuri ere. Ta ongi etorri. Mila esker, plazerra da beti. Esan dugun moduan aspaldi ez zaitugula ikusten, 2019a hemen daukagu dagoeneko, eta izan ere txostenak argitaratu egin duzuen Nafarroako pasaden ikasturteari dagokion hezkuntza nolakoa izan den, ez? Hori da. Adierazten duena. Bai, guretzat sasoi hau, abenduaren bukaerakoa eta urtarrilaren hasierako bereziki intensoa da, besteak beste hor dugulako, ez da. Nafarroko hezkuntza sistemaren txostena bukatu behar dugu derrigorrez urtea amaitu horretik, eta ja prest gara datorren asteartean parlamentuan agertzeko txostena. Eta ze nolako ebaluazioa egin duzue? Bueno, lehenik eta behin esan behar da gure txostena zango genuke oso dokumento haundia, komplexua, gero eta haundiagoa eta gero eta komplexuagoa dela. Agian batzuen desesperaziorako edo askoren postasunerako. Zer gertatzen da, eragile guztio gero eta gehiago eskatzen digutela, datu gehiago, datu zehatzagoak, gaurkotuagoak, eta saiatzen gara horri erantzuten. Horrek zer suposatu izan du, azken 4 urte hauetan txostenak haunditu joan dela, ikaragarri gainera, eta horrek behartu gaitu baita ere, aurten horretara esatzen zaretenok, baduzuelako ja dagoeneko, bai euskaraz eta bai gaztelaniazko 2 bertsioak gure webgunean, ikusiko duzu aurten, aurreko urteekin alderatuz, antolaketa bestelako badela. Baditu 2 atal, bereiztu izan dugu, esango genuke irakurgarritasuna erraztearen edo arintzearen, badugu batetik txostena esango genukena, eta gero eranzkinetara eraman izan ditugu datuak, hor sekulako kantidade izugarrian dagoelako, beraz batek irakur dezake edo txostena bere horretan, edo sakontzeko asmoa baldin badu, jo dezake nahi izan ez gero, eta nahi duen momentuan, egin dugulako dokumentu nabigarria, datu zehatzoietara. Beraz, hor dago, guztion eskura. Eta hori, egiten da ikerketa oso bat, zuk esan duzun moduan, 400 horri aldeia hor daude, eta hor zenbat ikasketak dituzten 30 urteko adintarteko pertsonak dauden, familiak ze nolako testu inguruan ezitako aurrak ez oso... Bai. Barkatzen badiazu, segirenetik gora ian gara orten. Bai, bale. Beraz, ematen du hemen progresio geometrikoan sartu garela. Bai, zuk aipatzen duzun bezala, hau da urtero, Eskola Kontseiluak egiten duen argazki bat urte bakoitzari dagokiona, eta garbi dago, Nafarroko hezkuntza sistemak hobekiago ezagutu nahi duen horrek, ezinbestean jo behar du txosten hontara. Jarraitzen dugu, nazioarteko txosten askotan egiten den bezala, esango nuke eduki guztiak antolatzen nahiko modu iraunkor batean. Beti egiten dugu sarrera batean kapitulo handi eta sakon bat testu ingurua ezagutzeko, gero eta nazioarteko azterketetan eta gurean ere egin direnak edo replikatu diren horietan, dakiguna da testuinguruak izugarri baldintzatzen duela ikasle guztien emaitzak, hezkuntza sistemaren izaera hori bera, gurasoek dituzten pertzepzioak, horregatik oso garrantzitsua da testuinguru hori ongi ezagutzea. Bigarren batean egiten duguna da datuak eman, bai ekonomikoak, bai giza baliabideen ingurukoak, ikusteko detaile guztietara iritsita, ze tamainak eta ezaugarriak dituen gure hezkuntza sistema. Bai sareak, bai hezkuntza ereduak, eta bai bestelako aldagaiak. Laugarrenean hezkuntza politiketaz hitz egiten dugu, hau da ze proiektu daude momentu honetan bereziki abian hezkuntza sistema hobetzeko edo eraldatzeko, asko ditugu hor,
Eta bosgarren batean egiten duguna da ebaluazioa. Ebaluazioa bereziki, azken urtegoetan ja, normalizatu egin diren ebaluazioen berri baten dugu. Bai diagnostikorako bereziki erabiltzen direnak, bestelakoak, azorigenez, bazterrean direlako. Beraz, oso ikuspuntu global eta sistemiko ematen dugu, eta horregitik da zuzen ere garrantzitsua txosten hau, ezta. Eta harridura sortu egin duen zerbait ikusi alda aurten edo? Zaila, oso zaila, gure hezkuntza sistema txikia da, hau da, esan behar dugu lehenengoa, gure komunitatea ere txikia delako, oro har, parametro guztietan, eta esango genuke baita ere oso iraunkorra dela. Aldaketak beti hezkuntzan, gainerako hainbat ezaugarrietan bezala, denborarekin oso epe ertain edo luzeetan gertatzekotan gertatuko dira. Baina konstante nagusiak oso iraunkorra dira. Adibidez, begiratuko bagenu ze pertsona kantidade dauden gure hezkuntza sisteman, handitu egin da pixka bat, aurreko ikasturtean, begiratuko bagenu baita ere, ez dakit, ereduen artean, hizkuntza ereduen artean, ze banaketa dagoen, baita ere esango nuke iraunkortasuna dela ikaragarria, esan dut urte ia aurreko portzentai edo egunekoetan mugitzen gara eta kantitateetan, esan eta alde hortatik oso iraunkorra da gure sistema. Aldaketa nagusiak izan daitezke batetik gastua edo inbertsioa, berdin zego nola deitu, hor 2009 izan zen gastu edo inbertsio handiena egin zen urtea, eta ordutik aurrera dakigunez, krisialdi ekonomiko deitu izan den hori eta dena delakoa, sekulako murrizketak egon ziren, ikaragarri handiak. Eta aurten, esan 2017ko ikasturtera iritsi gara ia 2009ko gastua parekatzera. Beraz, ia 9 urte pasatu egin dira, zulo izugarri hortatik inbertsioetan eta gutxienez parekatzeko 2009 urtearekin. Adibidez hori izan daiteke egon den aldaketa handienetarikoa zenbakietan, ezta. Eta oso baliagarria. Orduan, eta hor ere ikusten da DBH eskuratzen dituztenen zenbat pertsona dauden, hori orokorrean dena mantendu egiten da. Bai, gutxi gora mantendu, gora bera batzu daude, ezta? Adibidez, atalka jango bagina, ikusiko genuke gure demografiak erakusten duela estabilizatu egin dela Nafarroko populazioa, urteak izan ditu, krisialdiaren aurretik, hazkunde nahiko nabaria izan zena, besteak beste, pertsona etorkinen kopurua baitere handia izan zelako, kopuru hori bera egin du, gaur egun bataz beste dugun atzerriko jatorria duten pertsonen kopurua Nafarroan nabarmen gutxitu egin da, gure komunitatean ere bai, gure hezkuntza sistema baita ere apaldo egin da, eta aldatu egin da baita ere. Bestelako jatorria zituzten pertsonak, askok eta askok egin dutena izan da, atzera buelta eta beraien jatorrietara jo dute, hemengo krisialdiak ez direlako aukerarik eman hemen gelditzeko, eta gaur egun nabarmentzekoa da, ditugun bi komunitate kopuruz handienak direla jatorri marokorra dutenak eta bulgariarrak. Eta beste garai batzuetan, adibidez genituen ekuatoriarrak edo bestelakoak nabarmen gutxitu egin dira. Horrek eragin handia du gero, besteak beste baita ere hezkuntza sisteman, ezta? Ze kultura, ze hizkuntzetatik eta dauden hainbat eta hainbat ikasle gure artean. Hori adibidez aldatu da nabarmen. Horrek esan nahi du, estabilizatu egin dela jatorri etorkina duten ikasleen kopurua, eta gaur egun dugula, esan dugun bezala, estatuaren bataz beste, baino pixketxo bat berago. Baina aldi berean baita ere, egon dira hor, bestelako aldaketak, ezta? Egoera ekonomikoak bere okerrenean ere bai, esango genuke, ahalbideratu duela langabezia gutxitzea, baina aldi berean ere bai, lanaren prekarizazioak ere markatu egin du gaur egun ditugun indikadore sozioekonomiko asko. Eta hor bi erabiltzen ditugu bereziki, txostenan agertzen direnak, nazioartean baita ere erabilenak direlako batetik Gini indizea deitzen dena, nolabait neurtzen duena ze ekitate falta edo ekitatea dagoen gizartearen barruan,
eta hor Nafarroak dituen datuak onak dira, alderatzen badugu gainerako erkidegoekin, baina garbi dago asko dagoela hobetzeik. Eta gero beste alde batetik baita ere, arope deitzen den beste indikadore bat, pobreziarena eta pobreziaren indizeak baita ere hor jarraitzen du Nafarroan, nik uste dut hor ditugu oroar. Esan nahi dut, gure gizarteari begira, baina baita ere horrek duen eragina hezkuntzaren sistemari begira, zalantzarik gabe, erronkarik handienak, ez da, pobreziak gero sortzen duelako neurri batean edo bestean, ekitate gutxiago edo gehiago gizarte batean. Hoiek bai gora bera egin dutela adibidez, ez da, faktore horiek. Eta gero zuk aipatzen dituzunak, hor badira sarri erabiltzen diren indikadoreak, ez da, jakiteko edozein hezkuntza sistemaren osasuna, zenbat pertsona graduatzen dira, eta hemen Nafarroan jarraitzen dugu aurreko urteen dinamika horretan, jende gazteenak, 25, 34 arteko pertsonaen ikasketa maila hartuko bagenu, hori ikusten dugu Nafarroan diren emakumezkoen goi mailako ikasketen maila oso altua dela, oso altua, nabarmen, deigarria da gainera, eta aldiz, gizonezkoena nabarmen txikiagoa dela. Nabarmen gainera, aipatzen zenuen beste elkarrizketetan, Europarekin konparatuz, ez? Hala da, bai. Eta hor gertatzen zaigu, ditugun urteetatik atzera daramagon dinamika bat ez dugu gainditzen. Eta da, ditugula bi mutur gure gizartean, gazteen artean. Esaten dugun bezala 25, 34 tarte horretan. Dugu mutur batean pertsona asko, inon baino gehiago, goi mailako ikasketen, hortaraino iritsi direnak, baina baita ere ditugu asko, gehiegi, eta berezik mutilak, graduaziorik gabekoak edo eta bigarren hezkuntzako graduazioa justu atera direnak. Hori da gaur egun dugun, nik uste dute alarma, larrialdi edo nahi dozen bezala edo arazorik zuzentzekoa den horietariko, handienetarikoa. Orduan, erronkak daude hor eta gainera oso interesgarria azkenean beti hezkuntza egokitu behar dela, hori, errealidadera ez dela beti berdina. Hori da, eta hori ikusten da, adibidez, gero eta, hor badira, Europan eta nazioartean irizpen eta estrategia asko bereziki guk, eta esan dugun, sektoreetan bereziki oso graduazio apala dugulako sektore batzuetan. Esan dugu gizonezko gazteen kasuan bereziki ez da. Eta hor garbi dagoena da, gero eta gehiago politika zehatzak bultzatzen ari direla, administrazio askoren aldetik graduazio tasa horiek handitze aldera. Gainera, beti esaten da, egoera ekonomikoak hobera jotzen duenean enpleguan, orduan eta emaitza horiek okerragoa direla. Ze orduan, jende gazteak ikusten du, agien ikasketetan ez dela ondo moldatzen, eta jotzen du zuzenean lan merkatura, eta uzten du alde batera ikasketak bukatzearena. Honek gero, garbi dago, beraien biografia pertsonalean edo eta gizartearen ezaugarrietan segurako zuloak zabaltzen dituela eta mildegia, gero oso zaila da berriro hezkuntza sisteman sartu, bukatu, zintzilika gelditu den hori, eta garbi dago, bigarren, hirugarren aukera horiek dira administrazio guztietan gero eta modu nabarmenagoan bultzatzen direnak, ez da? Ez zuzen ere ekiditzeko arazo hori. Eta lan sakon hau egiteko nola antolatzen zarete? Solamen txikia da gurea, ze txosten honek atzean ditu 11 informatzaile. Guk ziurtatu behar dugu ematen ditugun datu guztiak, guztiz fidagarria direla, kontrastatuak daudela eta azkenak. Horrek suposatzen du, batetik iturri horiek oso identifikatuak ditugu, neurri handi batean hezkuntza departamentuaren datuetatik osatzen dugu gure txostena, baina gero badira eragile asko hortik kanpo baita ere gure hornitzen dutela. Parlamentua, Nafarroko parlamentua, esan nahi dut, ez dakit herri defendatzailea, baina baita ere, zalantzarik gabe, Nastat, Nafarroko Estatistika Institutuak, Estatuko Estatistika Institutuak, Ministeritzak, Europako Eustat eta horrelako oinarriak, gure txostenak beti indikadore guztietan badu asmo bat, eta da gurea kokatzea.
beti esaten dugu ez dela oso logikoa, edo ez dela oso baliagarria esango nuke, oso egoera edo oinarri diferente dituzten gizarteen arteko konparazioak egitea, dena beti bere testuinguruan kokatu behar da, eta horretik guk ez dugu bakarrik estatuko erkidegoekin alderaketak egiten, hori egiten dugu jakina, baina baita ere bereziki Europarekin egiten dugu, bai? Eta hor ditugu Europako 28ko estatu guztien indikadoreak etengabe agertzen direnak, eta hor bai guk gurea jarri behar dugu, ze askotan ezin dugu ahaztu gure egoera sozioekonomiko eta kulturalak zerikusirik gehiago du Europako hainbat lurraldeekin, estatuko beste lurraldeekin baino. Agian harrigarria gertadakiokien norbaiti, baina horrela da. Faktore esanguratsuenetariko bat baldin bada ekonomia, eta ekonomiaren profila, adibidez gure sektore ekonomikoa gauza guztien gainetik da industriala. Nafarroko 30%, iaia, barne produktu gordinarena lotura du industriarekin. Hau ez da, estatuan inon gertatzen, eta Europan oso toki gutxitan gertatzen da. Txekiara Republikan, Alemaniako Baviera eta alako bi lurraldeekin, beraiekin egin behar du galderaketa. Zen guztiz diferentea da pentsatzea, ez dakit, enpleguaren laurdena baino gehiago lotura duela industriarekin edo ez. Zen garbi dago industriak badituela ezaugarri batzuk, besteak beste lan baldintzak, maila guztietan hobeak direla, zerbitzuetakoak edo beste arloetakoak baino, eta beste alde batetik gainera dinamismo handiagoa duela, ikerketa mailan, unibertsitatearekin lotura handiagoak, beraz, gure profilak oso bereziak dira, eta oso interesgarria dira hor alderaketa horiek egitea, noski, antzeko diren gizarteekin, ez da. Eta datorren astean, lehen aipatu duzun moduan, parlamentuan aurkeztuko duzu txostena. Bai, hau da, derrigorrez dugun egin beharreko bat, eta gainera oso gustora egiten dugu. Urtero, aurten adibidez, abenduaren 19irako onartu zen Eskola Kontseiluan txostena, esan behar da, azken 4 urte hauetan egin den bezala aho batez, eta hori niretzat oso pozgarria da. Horrek esan du Eskola Kontseiluan garen guztiok bat egin dugula txostenarekin, txostenaren metodologiarekin, edukiekin, formatoarekin, eta orduan oso bilera interesgarria da Hezkuntza Komisioaren aurrean aurkezpen egitea, eta nik esango nuke niretzat bereziki postasunerako bilera bat izaten dela, ze bestelako bilera batzuk alde batera utzi eta parlamentuan bertan edo oro har gertatzen direnen artean, normalean oso eraikitzailea izaten da bilera hori. Guk aurkeztuko dugu txostena, dena ezin da aipatu jakina, lerro nagusienak izango dira planteatzen ditugunak, eta gero oso interesgarria da alderdi politikoek horren kontura egiten dute hausnarketa. Hortara izango gara. Gainera 2019 honetan erabakigarria den urte honetan, ez? Bai. Erabakigarria gauza askoren kontura gainera, ez bakarrik hauteskundek daudelako, baitere dakizuen bezala, hezkuntza lege organiko nagusia hor dagoelako baitere aldaketa prozesuan, eta hori ere oraingoa da. Izan ere pasaden astean, batzordea izan zenuten autonomia erkidegoetako hori Eskola Kontseiluak, ez? Eta eraldaketarako ere adostasuna edo akordioa lortu zenuten. Hori da, hor dakizuenez, LONCE deitu izan den legea onartu zen momentutik aurrera, hezkuntza komunitatean, nik uste ia aho batez, arrazoi diferentengatik oso posizio kontrakoa erakutsi zuen lege horren kontra. Lege hori oso modu, esango genuke, autoritarioan kudeatu egin zen, hor hezkuntza komunitateak ez zuen inongo tokirik izan parte hartzeko, baina gauza guztien gainetik oso hezkuntza sistema, elitista, segregatzaile, eta esango genuke oso atzera begira egindako planteamenduak eramaten zituen aurrera, eta orduan momentu hartatik aurrera akordio zabala zegoen, esanez bestelako gehiengoak zirenean parlamentuan, estatuko parlamentuan, lege horren errebizioa edo atzera buelta egingo zela. Momentu honetan, gauzak horrela etorri direlako, estatuko Espainiako gobernuak iniziatiba hartu du, berak egin behar duelako, eta aurkeztu zuen dakizuen bezala azaroan lege organikoaren zirriborroa.
Orduan, lege organiko honek, hezkuntzaren lege organiko honek, behar du ezinbestean, aldez aurretik irizpenak eta egitea, besteak beste, Estatuko Eskola Kontseiluan, eta baita ere Eskola Kontseiluen lehendakarien biltzar berezian. Eta horretan aritu gara abenduan, buru belarri, baita Gaboneretako oporretan, eta bi kontu diferente sortzen dira. Batetik Estatuko Eskola Kontseiluan, Nafarroko Eskola Kontseiluan bezala, erakunde eta sektore guztiek dute hor ordezkaritza, horra eraman da legea, eta pasaden asteko 8 eta 9 egin zen bilera orokorra, eta egindako testuari, ponentziari, aurkeztu zitzaizkion 551 emendakin, aldaketarako edo hobetzekoak, guztiak kudeatu ziren, 2 egun horietan, eta egin zen txosten bat, nik uste dut nabarmen hobea zorrerako testua baino, gauza askotan hor maila guztietan hobetu eginda proposamena. Eta esan behar da, alde hortatik, era guztietako iritziek egon direla, sektore batentzat ez da egokia ikusi legea besterik gabe formato honetan kudeatzearena, batzuk esaten zuten agien beste lako bide bat erabili behar zela, eta denbora gehiago utzi behar zela hezkuntza komunitatean adostasunak eta negoziatzeko, hori da beti planteatzen duguna nahi bat bezala, desideratun bat bezala, baina azkenean hor osoko bilkuran aurrera atera zen ebazpena, esan dugun bezala, 551 emendakin horietatik 120 onartu ziren, horiek nolabait erantsiko dira testura, eta gero esan dudan bezala, aparte, lehendakarien, Eskola Kontseiluetako lehendakarien artean, baita ere sortu behar dugu txosten bat, baina kasu honetan berezitasun azpimarragarri batekin, eta da, ezinbestean adostasunez atera behar dela txosten, hau da, horrez duela balio gehiengo batek honen alde egiten du, edo eta ia guztiok, ez guztiok egin behar dugu bat, eta, nik uste dut bukaeran sortu den txostena, irakur gai duzu baita ere Nafarroko Eskola Kontseiluaren webgunean, zintzilikatu genuen ostiralean, nik uste dut oso testu egokia dela. Eta gainera, ni oso pozik nago hor tokatu zaidalako baita ere horre txostena kudeatzea, Valentziako lehendakariarekin eta Madrilgo erkidegoko komunitatearekin, eta nik uste dut bukaeran oso guztion ekarpenak egin eta oso testu baliagarria egin dugula iruditzen zait. Honek ere du bere bidea eta noski ministeritzara doa zuzenean gobernura, hortik aurrera dakizuen bezala, orain legea sartuko da Madrilgo korteetan eta ikusiko dugu ze garapena duen. Espero dugu gutxienez hor lontzeren elementurik gatazkatsuenak eta eztabaidagarrienak denak bazterrean gelditzen dira, eta ikusiko dugu nola egiten duen aurrera. Buru belarri orduan aritu zarete, Bai, erabat. Bai batean eta bai bestean, inork ez daki bihar betzi zer gertatuko den, egia esan da, bereziki lege organikoaren kontura, baina nik uste dute askotan gehiegi azpimarratzen ditugula berezitasunak edo akordio faltan diren elementu horiek eta badira. Ez dago ukatzerik hezkuntza sistemaren erabaki nagusi batzuetan ez dagoela akordiorik, baina nik ere azpimarratu nahiko nuke beste elementu asko eta askotan badagoela akordioa, eta zoritxarrez hori da oso gutxitan azpimarratzen duguna, ezta? Guk adibidez txosten horretan hori izan da bereziki azpimarratu nahi izan duguna. Bai, ongi dagoenea hartzen da horrela izan beharko litzatekeena bezala, eta orduan ez da nabarmentzen. Bai. Eta, adibide asko ditugu, ezta, elementu horretan. Baten bat azpimarratzearren, denok ados gaude, landa eremoko eskolekin eskatzen dutela trataera guztiz berezia. Ezinbestekoak direla, landa eremoko eskolak, ez bakarrik hezkuntza sistemarako, baizik eta gizarte osorako. Ezinbestekoa dela gizarte tresna bezala populazioari benetan zerbitzuak emateko, kalitatezko zerbitzuak eta bizi diren toki horietan behar dituen funtzionalidade sozial guztiak bertan garatzeko. Hori orain dela urte gutxi arte ez zegoen batere garbi, eta nik uste dut gaur egun evidentea da. Hori adibidez jorratzen dugu hor.
edo baita ere planteatzen da ezinbestean lanbide heziketak eta duen ikuspuntua eraldatu behar dela, askoz hezkuntza eduki behar dutela askoz nabarmen garrantzia handiagoa, ez dela bakarrik lanaren atarirako prestakuntza bat, baizik eta hezkuntza dela, edo gauza bera 0-3rekin ere, hor planteatzen oso garbi, ezinbesteko urratsa dela eta unibertsalki eskaini egin behar direla plazak, modu doaneko plazak, edo norrentzako, eta bar, eta bar. Eta hau bezala, esango nuke hor baditugula, hainbat eta hainbat gai, eta orain dela ez asko, gatazkatsu izan zitezketen, eta gaur egun onartuak daudenak, modu nahiko adostuan eta unibertsalean. Nik uste dut hori ere esatikoa dena, ezta? Orduan, txosten horrek jasotzen ditu gauza onak, gauza txarrak, eta orain ministerioaren esku dago. Hori da. Ministrak eta bere talde osoak oso, esan behar da, oso gertutik jarraitu du gaiak erabateko garrantzia duelako. Hemen kontraesan batzuk gertatzen dira, ezta? Gaur egun estatuaren antolaketa ikusita, esan behar da, hezkuntzaren ardura eta gastua 85%, hau da datua, 85%, ez dagoela Espainiako ministeritzaren esku. Zen hezkuntza funtzio eta gaitasun guztiak eta neurri guztiak transferitu daude eta erkidego bakoitzak bereak egiten ditu eta berak kudeatzen ditu. Beraz, ministeritza bakarrik 5% erabiltzen du hezkuntzarako zuzenean, baina gero kuriosoa da, beste aldean, lege organiko guzti horiek, noski, estatuak sortzen dituela, eta estatuaren gobernuak kudeatzen dituela bere mekanismoekin, eta horien kontra edo gain ezin da deus egin erkidegoetatik. Orduan, egoera komplexu horretan, oreka komplexu horretan, azpimarratu behar da gertatzen dela guzti, ezta? Ministeritzak baditu legearen ikuspuntutik eskumen oso garrantzitsuak, lege organikoen bidez besteak beste kudea ditzakenak, baina gero izango nuke ekonomikoki eta egunero kudeaketari begira erkidego bakoitzak konpondu behar ditu eta bideratu behar ditu. Hortan garbe. Bai, zenolako urtea daukagunez? Bai, izango da oso divertigarria. Izango nuke nik ez dakit aspertzeko beta gutxi izango dugula. Eta, nik esango nuke baita ere lege aldaketa honek eztabaida eta, ñabardura, agian ez datelako guztiok nahi izango nukeen bezala, baina Nafarroko gizartearen nik uste dut oso modu orokor batean ongi etorri izango dela, gutxi gora bera gaur egun planteatzen dituen hainbat neurri aurrera ateratzeko bideak egiten baditu. Ikusiko dugu zer gertatzen da. Ikusiko dugu. Eskerrik asko Aitor gurekin egoteagatik eta egiten dutzuen lanarengatik ere. Hori izango gara. Hurrengora arte. Mila esker zuei.